guztiak ere, egunero gurekin euskaltegietan egiten duten guztiagatik, egiten duzuen esfortzuagatik, haupa zuek, zoragarriak zeate, eta nola ez nire lantaldia, haupa ekipol, haupa horrikako irakasliak, haupa! Gora! Korrika haintzuko pasarazteagatik, horiotik ere, gora eka! Eskerrik asko! Haupa Marija! Aio Maria! Antxe ditugu ikasle gehiago! Haupa! Bueno, animatu zeate, haupa ekipo, oso ondo! Zoragarri Susana, gozatu momentua! Eta euskara ikasleak ere olako placer momentuak ematen dizkigu, haupa zuek! Tipi-tapa! Korrika! Tipi-tapa! Korrika! Earkia izeate, gora eka, gora korrika! Tipi-tapa! Bueno, guazen! Tipi-tapa! Korrika! Tipi-tapa! Horio! Pilotak bete eta jarri dizkiguzue, ez da bukaera ikusten orainik. Haupa zuek! Dejo daizuela! Haupa zuek! Zoragarria da hemendik ikusten ari garena, ez dugu bukaera ikusten, kale oso hartu dugu. Haupa Orio! Haupa! Tipi-tapa! Haupa zuek! Korrika ez garelako korrika egiten dugunak bakarrik, baita ingurutatik txalo egiten digutenak ere. Babesten gaituztenak, zaintzen gaituztenak. Hori da korrika, maitasun erakustaldia, zaintza! Haupa zuek! Tipi-tapa! Korrika! Tipi-tapa! Guazen! Haupa zuek! Guazen korrika! Tipi-tapa! Korrika! Bueno, txurrumuzkiko eta zurute lekukoa. A ber, lekuko aurrean beste guztiak pankartaren atzean. Txurrumuzkikoa gaurera, tipi-tapa! Korrika! Korrika! Haupa zuek! Aisialdian ere euskaraz bizi nahi dugulako eta jolastu eta ondo pasatzea ere euskaraz egin nahi dugulako. Hori baita bide bakarra, gozatzea! Euskaraz gozatzea! Haupa zuek egiten duzuen lanagatik! Tipi-tapa! Eta eskerrik asko belaunaldi berriei ere gure maitasun hori transmititzeagatik. Haupa zuek, euskararekiko maitasuna! Tipi-tapa! Utsi dezaki pixkat giren furgonetaki. Dezaki pixkat. Hori da, lekuko eramalea, pankarta eta beste guztiak atzean, hori da! Tipi-tapa! Haupa Orio, tipi-tapa! Guazen! Tipi-tapa! Korrika! Haupa! Romoi eta guzti! Bombardina! Haupa! Tipi-tapa! Haupa! Bai ludotekan, bai artelekuan, euskaraz bizi garelako eta eremu gehiagotara zabaltzeko lan izugarria egiten dezuelako.